Ama, aita, ura, ez. Haur baten lehen hitzak dira. Bere bizitzan milaka aldiz errepikatuko ditu, baina badirudi oraintxe ikasi dituela. Amaren sabelean zegoenean hasi zen ordea hitzak eta zaratak bereizten. Jaio zenetik bere ama hizkuntzak inguratuta bizi izan da, eta bapatean, uneren batean, hizkuntzak eztanda egin du bere ezpainetan. Haur bakoitzak bere erritmoa du, baina lehenago ala beranduago gizaki guztiok ikasi dugu hitz egiten. Eta ikasi dugula diogunean, ez dugu esan nahi irakatsi egin digutenik. Esaten dugu baita ere, ume honek ikasi dau oinez ibiltzen. Baina pentsatzen parako bagina, ez genduke pentsatuko, ez da segundo batean ere, guk irakasten diegunik, ez? Oinez ibiltzen. Pentsatzen parako bagina konturatuko gainateke, ume baten garapenean badala aro jakin bat, zeinetan umea lehenengo lau hankata, ume bakoitzak bere modura egiten du, baina azkenean umedanek edade baten inguruan, tente jarri eta oinez hasten dira. Baina ez genduk esango, ze ondo irakatsi diozun zure umeari oinez ibiltzen. Hori ez genduke pentsatuko hori oladanik. Hala da guztiare esaten dugu, umeak ikasten da bela oinez ibiltzen. Zentzu horretan, ikastearen zentzu horretan, bai esan dezakegu umeek hizkuntzak ikasten dituztela. Baina garapenean tokatzen den zerbait, dala argi eukita. Ama hizkuntza entzun egin behar izan dugu bai, baina gure garuna hizkuntzarako prest jaiotzen da. Izan ere, hizkuntza ez da komunikazio sistema soil bat. Hizkuntza komunikazio sistema konplexuak bereganatu eta erabiltzeko giza gaitasun bat da. Eta burmuinean garatzen da. Gizakion burmuinak baditu eremu batzuk hizkuntzarako bereziki prestatuta daudenak. Garunaren konplexutasuna ulertzeko zuhaitz baten modukoa imaginatu behar dugu. Erdian enborra eta inguruan geruzak bata bestearen gainean, adarrak eta hostoak izango balira bezala. Evoluzioan zehar barrutik kanpora garatu eta hazi da garuna. Horregatik, enborrean eta adar nagusietan daude bizitzeko oinarrizko gaitasunak, jateko ahalmena, arnas hartzekoa, eta kanpoko geruzetan daude kokatuta gu espezie modura identifikatzen gaituztenak. Hala nola musikarako trebetasuna edo hitz egiteko ahalmena. Hortaz, hitz egiten dugunean, ezkerreko hemisferioko eremu batzuk aktibatzen zaizkigu. Brokaren eremua da garrantzitsuenetako bat. Hizkuntzaren arkitekturarekin du zerikusia eta gramatika prozesatzen laguntzen du. Esaldi barruan hitzek duten ordena antolatzen du esaterako, eta baita hizkuntz soinuen egitura ere. Baina Bernikeren eremua ere aktibatzen zaigu, dirudienez hitzak eta esanahiak lotzen laguntzen digu horrek. Adibidez, ardoa hitza entzuten dugunean, ardoaren ideia ekartzen digu burura. Azkenean, elkarri lotuta dauden neuronen sare erraldoia da garuna, eta horri esker jabetzen gara hizkuntzaz. Itziar Laka Euskal Herriko Unibertsitateko gogo elebiduna ikerketa taldeko zuzendaria da. Ume batek nola ikasten du hitz egiten? Ikasten du, hizkuntzak behar dituen hainbat atal jorratuaz. Lehenengo, komiki bat egin behar banizu, lehenengo soinua, baina kategoria konzeptualak ere beharko dituzu, eta horiek garatzen dira baita ere, baina berez ikusi hizkuntzari inporta diona soinua da, eta gero ja, da soinua hitzetan bihurtzea, eta berrehala hau da, hitzak lotzen hasten direnerako ematen du, gramatika hor isil-isilean ematen du garatzen ibili izan dela, zeumeak hitz egiten hasten direnerako, oso azkar hasten dira, hitz soltetatik, erlatibozko perpausak, ezezko perpausak, baldintzak eta nahi dituzun guztiak botatzera. Hori oso azkar gertatzen da, estanda hitza erabiltzen da horretarako. Eta horrek adierazten dizuna da, hor gauza bi lotu direla, eta umearen ekoizpenak egiten duena da islatu hori ja gertatu dela. Lokata eta urarekin hartu bere balea janaria. 4 urte betetzen dituenerako, haurrak garatu du behar zuen hizkuntza guztia. Hortik aurrera, bere hiztegia zabalduko du eta adierazteko moduak aberastu. 1, 2, 3, 4,